Kaso, has gaitezen zatiki baliokideekin. Baliokideak esan nahi du balio berdinekoa, baina kasu honetan zifrak aldatuz. Izan daitezke zifra komplikatuagoak edo simpleagoak, baina balio berdina eduki behar du. Orduan, guk hori nola konprobatu dezakegu? Bide bat izan daiteke marrazkian berdina baldin bada, zatia. Orduan, hemen ditut 3 kaso jarrita, 3 laurden, 6 zortziren eta 5 seiren. Orduan, marraztu dezagun. 3 laurden zenbat da? Lau zatitan egin, erdia eta gebakoitza erditan, eta 3 hartu. 1, 2, 3, horrein iristen da. 6 zortziren, 6 zortziren egin bat dut. Erdiaren erdia, eta gebakoitza bitan. Hemen daude zortziak, 6 hartu berritut. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta 5 seiren. 6 zatitan egingo dut. Lehenengo erdiak. Eta gebakoitza 3tan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Eta 5 hartu. 1, 2, 3, 4, 5. Kasu honetan, zein dira baliokideak? Baliokideak izango lirateke 3 laurden eta 6 zortziren. Zergatik? Luzera berdina dutelako biak. 5 seiren zer da handiagoa gehiago hartzen du. Beste mota bat, adibidez, erdi bat. Erdia, askotan jarri dugu bezala horrela da, ezta? Hori da erdia. Bere baliokide bat, zer izan daiteke? Adibidez, erditik egin ez, hori egiten dut, eta hori zer ditut? Ditut, 2 laurden. Orduan, marrazkian bidez jakin daiteke baliokideak diren edo ez. Baina, zerbait erresago egiteko badago bigarren bide bat, guruz biderketa dela. Eta guruz biderketa egiteko, hartu dezagun adibidez 2 hauek. 3 laurden eta 6 zortziren. Ez esan dugu bezala. Horren bidertzen dugu erantara. 8 bider 3, 24. 4 bider 6, 24. Beraz, baliokideak dira. Balio berdina izango dute. Har dezagun lehenengoa eta 3garrena. 3 laurden eta 5 seiren. 3 bider 2, 18. 4 bider 5, 20. Beraz, hauek ez dira berdinak, ez dira baliokideak. Hau da, bigarren bidea. Bigarren bidea honek ere laguntzen dugu utxuneak betetzen. Adibidez, ni bai modut 8 seiren, eta esaten dute jarri baliokide bat, eta zenbakitzailea 12 duena. Zein da bere izendatzailea? Horra, kasotan egingo genuke. Biderketa horrela, 6 bider 12, 72. Eta orain, honekin, gelditu den horrekin, zatitu behar dugu. Ima dugu? Zati 8. Eta ez ezaigu 9. Horran, ekisek, isak, baino bako luke, 9. Horran, 8 seiren edo 12 behatziren, berdinak dira, baliokideak dira. Eta 3garren bidea izango ditzake, jakiteko berdinak diren edo ez, kalkulagailuarekin zatitzea, egitea. 3 zati 4, 0,75. 6 zati 8, 0,75. Beraz, berdinak dira. Hori da, 3garrena, kalkuladorekin. Orduan, jakinda zeintzu diren baliokideak eta zeintzuk ez, nola lortu ezakenik baliokide berdinak? Berdinak era hontara lortzen dira. Amplifikatuz edo simplifikatuz. Eta adibide bat jarri zuen, 8 12. Ea nola egingo dugun. Amplifikazioa da baliokideak izatea, baina zifrak handiagoekin. Zenbaki handiagoekin. Orduan, erabaki behar dugu, gure nahi dugu zenbakiarekin bidertzea. Adibidez, nik erabaki dezaket bider 2 egitea. Ondo, bider 2 ingo dut goikoa eta bekoa. 8 bider 2, 16. 12 bider 2, 24, lortu dut bat. Horrein, ez dudala 2 kide egin nahi, 3 kide egin nahi dut. 8 bider 3, 24. 12 bider 3, 26. Ez du nahi 3 kide. Horrein, 10 ekin nahi dut. Guazen, 8 bider 10, 80. 12 bider 10, 120. Eta ja, beste bat dut. Eta horrela, zeba lor daitezke, nahi ditu da guztiak. Infinito. Simplifikazioan oso gutxi daude. Batzutan baten ez. Simplifikazioa da, zenbaki simpleagokin egitea. Orduan, hortarako erabili behar dugu zatiketa.
Eta goian eta behan, hemen bezala, zenbaki berdinarekin zatitu behar dugu. Orduan, hau zarekin zatitu zaket, adibidez, birekin. Orduan, 8 zati 2, 4. 12 zati 2, 6. Hoi da bide bat. Beste bide bat, adibidez, 4rekin zatitzea. 8 zati 4, 2. 12 zati 4, 3. Orduan, hola lortzen dira. Baliokideak normalean esan dizuet, erabiltzen dira gehiago amplifikazioarekin. Simplifikazioa gutxi izaten delako. Bueno, beste bat arte, agur.